Kaixo artistak, beno, zelan zoazte opearekin, gogoratu oraindik denbora pilo bat duzuela. Aurreko bideoetan programaketa didaktikoa azaldu dut. Ba orain, heldu da momentua kasu praktikoak azaltzeko, el conquistador del kasu praktiko. Beraz, kontutan hartu, kasu praktiko bat aurrera eraman beharko duzuela. Eta horretarako 2 ordu izango ditu. Orduan nik hemen proposamen bat jarri dut. Horre izenburuetan izen batzuk ikusten dituzue, oraintxe bertan azalduko ditudanak, baina hori bai. Gogoratu izenburuan dana idatzita dagoela, eta hor duzuela informazio guztia. Orduan, hau aurrera eramateko, lehenengo eta behin, lehenengo 15 minututan, zirriborro bat diseinatu behar dugu. Zirriborro bat. Ze horrela, zirriborro hori alde batean edukita ja dana segidan idatziko duguna. Orduan, nire proposamena da, laurden horren barruan, lehenengo 3 minututan zuek ja aurkibide hau idazte. Ze lehenengoa aurkibidea izango delako. Aurkibidea idatzi behar delako, gainera puntu batzuk dira. Orduan, zuek aurkibidea lehenengo 3 minututan idatzi, eta idatzi bitartean joango zarete gogoratzen. Eta ja, aurkibidea behin idatzita, zirriborro horretan, bat puntu, bi, hiru, horrelakoak idatziko dituzue zirriborroa, eta horrela, egon beharrean, gora begira, bera begira, gora begira ez. Ja, urrengo ordu bete eta 3 laurdenetan, idazten eta kopiatzen, egongo zarete. Dana kontrolatu. Orduan, nire proposamenean dana goitik bera salduta dago, eta hau nire fumada da, nik pentsatutakoa, nik horrela pentsatu izan dut, eta honekin nota ikaragarri hona atera nuen. Orduan, nik bakarrik nahi nuen zuekin konpartitzen. Orduan, lehenengo eta behin, oinarri teorikoa. Oinarri teorikoan zer egin behar da? Oinarri teorikoan, kasu praktiko hau nola eramango dugun aurrera, paragrafo batean labur bilduta. Hori bai, gero bestean, legeen inguruan hitz egin, eta ja horrela, ez duzu zertan ja berriro zehatz-mehatz aipatu behar, baizik eta esatea dekretua edo bestera batean. Gero ikuspegi antolatzailean, kontua da kasu praktikoa kokatzen. Orduan, 8 minutu proposatzen dizuet hori egiteko, eta orduan zer da, programaketa didaktikoan jarri genuen testu ingurua, hori, txantilloi bat presteuki, nire ustez 2 motatako kasu praktiko egongo dira. Edo tutoretza plana aurrera ematea, tutore moduan zuek kasu bat ebatzi behar duzue, edo bestela programaketa didaktiko bat egin behar izango duzu, kasu batekin nahazte. Gero 2.2 ezaguarriziko evolutiboak, horretarako berriro txantilloi bat agian izan dezakezue prest, agian 2 mota, baldin eta lehenengo mailetan baldin bada edo hurrengo mailetan, egozentrismoa bai, egozentrismoa ez, eta bestetik, hori, nola antolatuko duzuen denbora eta beste txantilloi bat prestatu dezakezu ezta, edo kurtso hasierakoa, kurtso erdian, kurtso horrela, bai? Eta potenteena zein da 3. puntua, ikuspegi didaktiko. Ikuspegi didaktikoan zer egingo duzue, kasu praktikoa aurrera emango duzue. Edo tutoretza plana nola antolatuko duzuen, orduan horretarako ordena ez da hain garrantzitsua, horretarako orain azalduko dut, baina eta ordenaren garrantzia zein izango da, batez ere garrantzitsuena hasieran, batez ere zuek asko hobeto idatziko duzuelako, eta ja beste. Nik hemen gauza batzuk idazten ditut nire hitzez zuei azaltzeko, baina oraintxe gehiago garatuko ditudanak. Baina normalean hori protokolo bat edo horrelako bat aurrera eman behar dugu, edo plan bat aurrera eman behar dugu, orduan horrekin beti hasi, eta gero gauzak gehiago jarri. Azalduko dizuet, lasai. Gero lanbide ikuspegian zer jarriko dugu, gure programaketa didaktikoan 5.5 jarritakoa tutoretza planena, hor, nola irakastetik haratago tutorizatu egiten dugun, orduan alde batetik nola koordinatzen garen beste hezitzaileekin, eta bestetik nola koordinatzen garen gurasoekin. Hori programaketa didaktikoan 5.5 azaldu nizuen. Eta gero ondorioa, hasieran jarritakoa ondorio moduan jartzen. Eta nola ez, bibliografia, medieran. Orduan, begiratu nola antolatu dudan denbora, eskema honek
honetan gutxi gora bera proposatzen dizuet, begiratu, bideoa pausatu alduzue, baina nola 2 ordu horiek antolatuta daude. Beraz, hementxe daude izenburuak berriro, sarrera oinarri teorikoa da, ikuspegi antolatzailea testuingurua kokatu, gero lodiena, ordu bete duguna, azkenik irakastetik haratago tutorizatu egiten dugula esatea, irakasleekin zein, izetxaiekin zein gurasoekin nola koordinatzen garen, eta ondorio, eta? Beraz, goazen poliki-poliki zeo zer espaldin baduzu euler. Oinarri teorikoan esan dizuedana, berez ez dauka hemen zerrez, zer galdetzeko baldin baduzu ezaidazu, Bigarren puntuan testuingurua kokatzen ari gara, eta horretarako nire proposamena minutu horietan sota, kabaio eta rei egitea da. Berez kokatu, txantioi batzuk prestatu aldituzue. Zailkapenak, gaitegian lehenengo gaian baten bat atera duzu edo programaketa didaktikoan egin duzuena, aprobetxatu, hemen kontua da programaketa didaktikoan egindak. Eta gero gauzarik lodiena da 3. puntua, ikuspegi didaktikoa. Nola eramango duzuen batez ere kasu praktikoa aurrera, ezta? Eta horretarako nik esan dizuedana, 2 adibide jarriko dizkizuet, edo tutoretza plana aurrera eramatea, hau da. Harrera plana aplikatzea, bullying protokolo bat aplikatzea gehi beste gauza batzuk, edo beste agian, programaketa didaktiko bat egiteko esaten dizuet. Adibidez nire kasuan 2017an horrela egin nuen. Esan zidaten nola, lehenengo 3 hilabetearen amaieran, umeak ez zeuden motibatutan, eta hori zientzietan nola egin, metodologia nola planteatu, eta horako kontuek. Orduan, adibideetan ikusiko da, baina puntu hauek guztiak ordu bete baldin baduzue, lehenengo aukeratu zein den garrantzitsuena, eta kasu batzuetan, kasu gehienetan agian paragrafo bateko txantioiak prest izango dituzu. Hori lehenengo 2 adibideetan ikusiko duzu, oraintxe erakutsiko dizu. Taia, lanbide ikuspegian, nola beste zitzaiekin koordinatzen garen, eta nola familiekin koordinatzen garen. Gogoratu programaketa didaktikoan 5.5 horrela idatzi dugun. Eta erlazio dekretoarekin artikuluena, ez jarri 4.3 segidan, batean eta bestean, artikulu horiek aukeratu. Hasieran jarri ditudanak ez dakit gogoratzen zareten, hemen aipatu dut, begiratu. Horrez dago, baina programaketa didaktikoan bai azaldun dizuen, orduan, hor ikusi eta listo. Eta azkenik, ondorioan, sarreran jarri duzuena, ondorio moduan jar. Eta agian esaldi potoloren bat, edo zozer, nola ikusten den. Orain adibidean ikusiko duzu, eskiz. Eta nola ez, bibliografia. Beraz, orain guazen pare bat adibide ikustera, eta horrela zelan ulertzen duzuen. Ontze arte, lehenengo kasuan, ni jarritako adibidean, harrera plan aplikatu behar da. Orduan, zuek ikusi nolakoa den izenburua, kokatu pizka bat, eta hori kontutan hartuta, nola ez, agian oinarri teorikoarekin ezin izango zarete hasi. Agian lehenengo, hori, zirriborroa diseinatzean joan poliki-poliki ideiak jartzen, baina ikusi nola testu inguruan kokatzen dudan kasu praktiko hori, nola ume berri bat etorri den eta hori txantillo desberdinak daude, eskolakoa prestatzen dut, edo hiriarena. Hau programaketa didaktikoan daukadan berdina da. Haieke kasu praktikoan ziurrazki ez dizuete jarriko gauza. Super mega komplikatu bat, gauza gehienak asmatu behar izango dituz. Eta hor, kokatzen dut, zer azalduko dudan hor 3. puntuan. Ezaugarri iziko burutiboena oso horreza, baina hemen gauza gehiagi daude, zuek prestatu txantioi bat hor paragrafoekin. Eta denboralizazioan, zeo zer esatea, kokatzea zein momentutan gauden. 3. puntuan, aukeratzea ze artikulu idatziko ditugun, eta zeintzuk aterako ditugun kontutan, eta hor azaltzen dut zein den harrera plana. Gutxi gora bera, baina honi ez egin kasurik. Hau bakarrik utzi nuen, 2 plan horiek zeintzuk diren kontutan hartzen. Gurea da berez,
Horrela laburbiltzen da harrera plana. Orduan, hauze, horrela jarri beharrean kasu praktikoan, nik proposatzen dizuet horrela idazteko. Kontuz, beste eran ez, horrela idazteko. Horrela hasiko zaretea saltzen, zuek ikusi, naiz hemen hasiko hitz egiten eta hitz egiten, zuek galdetuko gero. Eta ja hemen, bada espada, baten batek espadu lertu harrera planena, hemen eskema batean laburbildu dut, noski zuek hau ez duzuela idatzi behar. Eta ja txantilu desberdinak. Kompetentziak helburu eta hori guztiak azaltzeko, hemen, paragrafo bat prest daukat, ebaluaketaren azaltzeko, hemen gauza guztiak ezin dira azaldu. Puntu guztiak diot 3. puntuaren barruan daudenak, ezta? Orduan hemen batez ere kontutan hartzen duguna da aniztasunen trataera eta horrela harrera plana azaltzen dugu. Baina hori bai, aprobetxatzea gero bestea ere azaltzeko, orduan azaltzea kompetentziak helburuak eta besteak, azaltzea ebaluaketarena, azaltzea fasena adibide txiki batekin, eta hori. Orduan horrela, kasu praktikoa horrela eramaten dugu. Eta ja bestea 4. puntuan, esatea programaketa didaktikoan bezala, nola koordinatzen garen beste zitzaiekin, familiekin, eta artikulu baten bat aipatu. Ja ondorioan, sarreraena jarri dudana ondorio gisa, eta ja biografia. Ez dakit horrela ondo ulertzen duzuen. Eta desberdintasuna, bigarren kasua. Bigarren kasua planteatu dut, IKT mailarena modan dagoenez, programaketa didaktiko bat hori kontutan hartuta diseinatzen. Orduan zein da desberdintasuna aurrekoarekin, hemen programaketa didaktiko bat egin izango dugula. Ez dut uste autokatuko zaigunik, nire ustez plan baten bat edo kasu praktikoaren barruan zuek kasu praktikoa ebatzi beharko duzue eguneroko egoera batekin eta nola planteatzen duzuen horrela tutoretza plana garrantzitsua. Orduan hori, dana berdina da, 3. puntua izan ezik. Orduan, 3. puntuan nire proposamena da, programaketa didaktikoaren kontuak ordenez azaltzea. Lehenengo eta behin kompetentziak, helburuak, horrela. Helburu batekin adibidea jartzea, dandana ezin delako jarri, eta azaltzea ebaluaketarena, fasena adibide batekin, adibide banarekin, metodologia eta guzti. Eta bestea berdina. Por cierto, dekretu berria aurreko dekretua gogoratu, horretarako bideo bat egingo dut. Kontua da, 2., 3. da 6. maila maldin bada, dekretua esatea, hori bai, ez dauka zertan batzuek dekretua esatean, zelan dekretu berriak eguneratzen duen, edo agian artikulu baten bat aipatzean, aipatzea ere nola dekretu berriak eguneratzen duen, baina, aizue, dekretu berria bestearekin konparatuz ez dago hainbeste aldaketa. Horren inguruan txekingo dizut, Eta ez dakit horrela asko laguntzen dizuedan. Ez dela betiko moduan galderak egin. Ados? Beste bat arte eta hori, saiatu nahi zalik eta azkarren labur biltzen, gogoratu. Eta gobiatzen bazarete izenburu supermega luze batekin, beste adibide bat propotzatuko dizut, eskezkat. Zuek esango, beste bat arte